batez ere Bedaion azoka, jada zenbagarren urtea dugu hau. 7. urtea, eta, bueno, hasieran bezalako ilusioekin da urrengurten, berriz, beste bat. Ilusio handia eta jendea ere pila bildu duzu bertan. Bai, eta gaina ikusten duzu, bertakok ere ze ilusioekin itxeiruzten. Hau da, gordetzen, baratzako gauzak, gaztak, dena gordetzen, egunontako, eta oso pozik egia esan, jendearen parte hartzea batez ere, bai. Herriko jendeak postua jartzen ditu, postu asko daude bertakoak? Bai, denak bertakoak dira, denak dira bertakoak. Bueno, bai, egia esan, adibidez, bertakoak edo ingurukoak erlezaina amezketatik dator, patxaran aiten dunare amezketakoa da, eta jogurra eriz horren daingoa. Baina, bueno, oso inguruko hemen bertako grea, bai. Eguna azokarekin hasi duzu, baina zerbait gehiago ere baduze gaurko egunerako, ez? Gaurko egunen bazkariak inbukatuko dugu. Aprobetxatuko dugu bertako babarronakin bazkaltzeko. Aukera polita izan daiteke, herritik kanpo bizi direnak ere gaurko egun berezi honetan gerturatzeko, ez? Noski, azkenen behitu Bedaioa, zer, Bedaioa etortzen bazea, mendi buelta bat, polita, eta gero gaina, menditikan jaitxieran, talo, txistorra, txorixo, eta bertako gauzak erosteko aukera badezu, borobilduta. Bueno, Carlos, zu menditik ekarritako gazta goxo batzuk egin dituzu, zuk egindakoak nola egiten dira? Bueno, beste gainen antzeko honera egiten die, bakarrik diferentzia atatzen dula mendiko larreak, eta hortik egin aparte gainatzen egiteko forma berdineti, Eta nik uste gehiena larreak egiten dula. Hainbat sukaldari ezagunek ere erosten dizute zuri gazta, ez? Bueno, batzu bai. Batzuk erosten duen. Da sei izetela hola. Eta lan asko da, pazientzia asko behar da gazte egiteko? Bueno, bai, behar izateu. Prozeso nahiko luzea izaten da, eta lehen garai baten erresa guztezan, baina oain behakin segitu behar da bugatu bitartzen, eta badu. Bueno, ekarri dugu jogur naturala, bat umekin iteko, eskulan bezala, eta bakoitzak egiten du berea, nazten du mermeladakin, azukrakin, naturala nahi badau, zerealakin, intxaurrakin, eta gero aparte ekarri dugu saltzeko dauzkeunak, ibiltzen jola bai mermelada marrubi, limoia, edo azukrakin, edo naturalak bai. Nolako harrera izan duzuen tailerrak? Bueno, esan ez gendun espero, azteko Bedaio, pixka zorientzoka da iten duen lan hau, eta ez gendun espero omeste jende hotea, eta bai, diumekin inguratzen da guztua gaude, bai. Piskat pilatu galanakin, baina guztua. Azkenen geldi hotean asko zobe da, bai. Eta gaurko azoka hau zer iruditu zaizue? Gustatu zaizue azoka? Asko. Daude gauz diferentek, bateko sagardo egiten nahi die, besteko motoak ikuste ditu, besteko animalik, batzako produktu pil bat, arropak, ez dakit, bai oso feri politxe. Iruditu zait, herri txiki bat egiteko oso txalotzeko, bai.